Nire burua Jose Mari Pastor naiz. Bueno, kasetaria eta bueno, irakaslea eta Santurtzin jaioa eta orain Gipuzkoan bizi naiz. Saiatzen naiz eskaintzen, bueno, aktualitateko gai bat alik eta modurik, bueno, irakurtzeko modurik atseginenean ebintzat izan dadila saiatzen naiz, beste kontu bat da lortzea edo ez, baina bai, saiatzen naiz historio batzuk txertatzen, eta ez izateko dana, tainipa, oso zurruna eta oso modu itxian, ez? Bueno, apur bat, batzu dut igual metaliteratura edo paraliteratura da euskal ose izango tedan, baina bueno, hor dago, ez gauza ibirido bat. Badao jendea, bueno, baten batzuk esan diate, jo, batzutan egunkari hartu larun batean eta segituan guztan dezai zure zera irakurtzea eta beste batzuk ez dizut esaten eta beste batzuk ba euskalo, webgunean ere irakurriko dute eta ez dakit, danetik egongo da, ez? Proposamena berriatik egin zidaten. Oker Espanago, Martxelo Otamendik, ba justu ni berrian ibili nintzen, bueno, lehenago euskaldun egunkarian eta gero berrian ez da izen bat urtean. Bueno, 2017ko urrian, 2007ko, gundela eta mar urte pasata, unibertsitatera joan nintzen eskolak ematera, kasetaritzara, eta horren garai hartan egunkariko batzuk ja joan ginen, egunkari izarreko batzuk. Eta horren Martxelok proposatu zigun, ban, tarteka ba, kolaborazioak egiten segitzeko eta dana, ez. Eta nik, bueno, hitza hartu nion, eta zin nintzen, eta horrela, eta orain arte, haber, naskatzen diren edo naskatzen naizen momentura arte, bitartean eutxi egiten diogu, bi aldeetatik antza. Ta ni oso gustora nago, ez dut inoizan inolako arazori beraiekin alderantziz baizik, ez? Bultzatiten zaituzte eta... Hasieratik bai, baina gero aldatu nuen, zeren eta hasieratik... Claro, jarri nuen izen hori Darwin eta gu, ba, ohituta, eta bueno, beste zutabegile batzuetan edo batzuen lanean oinarrituta, ez? Eta bazegoen bat hildana, ja, ba, Art Buchwald, Washington Post eta New York Timesen idazten zuena, eta tarteka ba, olako historiak sartzen zituen, eta pertsonajeren bat askotan gehienetan ezagunak, ez? Baina beste batzutan, ba, ez dakit asmatzen zituen, edo tarron esan nuen kontxo, ba. Eta asmatuko banu, kanpoko pertsona bat hemen bizidana, eta nola ikusten gaituen euskaldunak eta hau eta bestea, eta horrela zin nintzen, baina ez zuen luzez iraun. Zegero horrek ere mugatzen zintuen, beti bestearen buruan jartzea, teorian Darwin zen eta teorian gogoratzen naiz kokatu nuela Ekuadorren, Ekuadorko ba, etorkin bat, hemen bizidana, gogoratzen naiz Berriako zuzendari ordea, zen orduan Iñaki Petxarromanek, ba, batzutan esatea, ze moguz montañitas, zutae batean jarri nuen, montañita da Ekuadorko herri bat, ara joten diren bertakoak, ba, oporretan, eta ni behin edo behin aipat izan nuen, ba, noiz joango naizen montañitara ez dakit bandik eta. Eta besteak holan hartu zion, eta gerozti batzutan, apa montañita esaten zidan. Baina gero ja, ez dakit, moztu edo igual modu zurrunago batera jo nuen, behin gogoratzen naizeak idatzi zidala, Txiardegi zenak zutae baten gatik, zoriontzeko eta dana, eta goratzen ezan zuela, bueno, zure Darwin, ez dakit nola ezan zuen, zure Darwin oso figura lainotxu hori izan arren, ba, oso gustora irakurtzen dut, eta horrek ere zerpentsatu eman zidan, ez? Aber, jendea despistatzen ari bada, bueno, despistatzen ez, baina guretzu zu, ez? Horren esan, bueno, igual hobe da, gainera horrek muga jartzen zizkion lanari, ez beti, a ber, orain ni naiz Darwin, ni naiz etorkina, horren nola ikusiko ditut nik hauek, eta baina izena hor geratu zen, eta hor dago, eta, bueno, supostu daiteke ematen du, kanpoko baten begirada edo nola ikusten gaituen eta nola begiratzen digun, eta hortan segitzen dut. Izena zorionez, bueno, zorionez horitzarrez ez diot aldatu, eta hor segitzen dut, eta jendeak esaten dut, hombre, Darwin hau eta bestea, eta askok Darwin ondi datorren ez dute jakingo, baina tira. Bueno, batzuk bai, ondo, eta ez da gizier, egurrare ematen dizute, baina modu gozoan, hemen... Bai, bueno, euskaldunok igual ez gara, lehen komentatu dugu, ez gara oso lorezalea izaten, ez? Eta gainera loreren bat botatzen bai zute, ba, lotxatu iten zara, eta pur bat horrela, ez? Eta egurra ematen dizute baita ere, niri uegunean, online irakurtze dutenean, eta tarteka ba, eman izan didate, ez? Baina, bueno, hori ere, ez dut esango, eskertzekoa danik, eskertzekoa da, ikasteko bada, eta modu honean izan dira gehienak, bueno, baten batek igual, ikusten zaio, bilis apur batekin izaten dena, behasuna eta hau eta bestea, baina, bueno,
ondo, ondo, haizu, ba, ordaindu beharreko prezioa da, ez, tarte kaloreak eta bestetan ba, egurra ere bai. Ba, tira. Ba, liburua berez hasierako, oker espanago hasierako urtetako zutabekin eginda dago, orduan hasierako, bueno, nik usot asko enaizela urrundu, hasierako zilo hortatik, bai egia da, eta igual batzuk izan diate, azkeneko urteetan igual kutsu politikoago hartu duela, eta gehiago zentratzen naizela batzutan beste giro batean edo beste politika kontuetan eta dana, baina nik usteot orokorrean ondo, bueno, ondo, nik nahi nuen ondo lotxartor irakurleak esango du, baina nik nahi nuen hildotik garatzen direla edo eginda daudela zutabe horiek, hartu kolas modukoak hartu handik hartu hemendik, saiatu txertatzen, saiatu gero biharamunean irakurtzen dudanean, hau parrafo hau edo zaldi hau hobe beste leku batean jarri izan banu edo beste era batera leunago edo txukunago, ez duzu guztiz asmatzen, baina badaude beste egoera batzutan ba guztiz asebet eta edo geratzen zarenak, ez? Baina ba, ondo, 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 gustora baina beti txate duzu, baina klaro, hori beti irakurleari galetzen dizutenean ni batzutan ez du, baina hau eta hau jarri nahi nuen. Baina oso ondo dago, bai, igual oso ondo egongo da zuretzako eta oso ondo eta eskertze dizut, baina bai, baina nik ez dakit, beti nahi izan dut hobetu, ez, edo horretan saiatzen naiz. Beste egun batzutan konturatzen zara hurrengo egunean ez dut esango ze orain ez datorkit burura. Baina noiz oso gutxitan ere egia san biharamunean irakurrita, oso mai ze egin duzu hemen, ze egun zenuen atzo edo ze arraio egin duzu hemen, ez? Edo hankasartzeren bat eskerrak orain gehienetan, bueno, paperean, baina online ere irakurtzen dira eta ruen deitzen dutara zapatu goiz batean eta izu, aldatu ez edukia, esan hau, ez da mututa, ez aldatu zaldi hau eta hau borobiago edo nire ustez politagoa dena jarri gau osoan bueltak aibigin naiz eta horrela borobitzu, ez, olako aldaketarik ez, ba igual pikaketa edo idazterakoan utxen bat edo gora eta bera aldatu eta argatibo bat faiat, olako zeren bat, ez? Baina edukia berez mamia inoiz ez. Azkeneko testua osatzea, ze beti ari naiz alako nolai zirriborroa daukat, eta bueno, horrekin gora eta bera, naiz berez ostiralean azten idazten, bueno, bai, batzutan igual lentsuago, baina ideia ja buruan darbilkit azte osoan, ez? Bueno, azte osoan, bai, igual azte artean, azte azkenean, eta gero, dire, horari zaren momentuan eta prozesuan, batean etorren zaizu beste ideia bat, eta batzu baztertu, batzutan igual ideia gehiagi, trumilka, eta hauek nola txertatu, eta geratuko da azkenean, zelan da, ez, paella bat, hainbeste osagaiekin, eta kontxo, ba, ondo, ez, ondo edo ez, igual kolore gehiagi edo kontu gehiagi, solte, horuen hori da, hori apur bat txertatzea, fintzea, eta azkeneko itxura ematea, horrek ematen dit lana, ez, eta lana ez da hiru, ez da ordu pare batean egiten dudan zutabea, esan haute, denbora gehitxoago hartzen dit. Bueno, hori ez dizut esango, ez dakit batzutan, baina, a ber, ezke beste batzu pentsatu gude, honek ez du lanik egiten edo beste kontu batean edo zer dago, ez da janobista bat. Ba, bueno, ba, gutxienez, gutxienez zerbait izateagatik, bost ordu bai, gehiago ere esango nuke, baina esan dezagun bost ordu, kitxo, bost ordu. Beste batzuk esango dute, bost ordu eta hau egiteko hainbeste denbora behar du tiponek, hori beste irakurketa bat da, ez? Baina, bueno, tira, bakoitzak nahi duen moduan hartu esala. Azkeneko produktuak irakurtzen duanean, ostia, ondo borobil duzu edo ondo garatu duzu edo, baina ikusten duanean zehozer zintzili geratzen dela, orduen, baina azkeneko bukaera, errematea edo, eta erremate horretara iristeko nolako ari segitzen dio dan, nola txertatzen dudan pieza guztiak eta hasiera ere bai, baina batez ere bukaera, errematea eta ja, zebet, eta ikusten duzu eta osorik eta zaten duzu, kontxo, ba, gaur egin duzu, gero badino zut, gero biharamunean irakurriko eta jode, ba, hau, baina, bueno, hor dago eta kitxo. Gazte edo umetatik edo gauzak, ni betidanik kasetaria izan nahi nuen, ez? 8-9 urte nituenetik eta
Orduen gogoratzen naiz, ba, orduen zeuden aldizkarietatik, aldizkari zabor hauek, bain kritikatzen ditugunak, dela pronto, dela hola, edo zaki zer, hartzen nituen, elkarrezketak irakurtzen nituen, eta gero berriro berriazten nituen, edo inkluso esan ezagun, asmatzen nuen nik, baina ez da etikoa, baina bueno, orduen ezen argitaratzen, umean nintzen, pertsonaia publikoei edo aktorei, txarlote, ez dakit nori, egindako elkarrizketa bat, galdera, nik galdera egin eta nik erantzun, ez? Pipa, pipa, txarlotekin gaude, hemen behin Suitzan bizi da, eta holako kontuekin. Eta gero hortik ja, fakultatean hasi nintzen, eta orduen hasi nintzen, Anaitasun aldizkaria, euskarazko aldizkari bakarra, Bizkaian zegoena, eta hor eskaini zidaten, Xabiera Murizaren bidez sartu nintzen Santutxuko Bertsolari Eskolan, eta hor ezagurtu nuen, ba, Joserra Etxebarria, Joserra Bilbao, Oñaki Antiguedazen bat jende, eta Joserra Etxebarriak esan zidan Anaitasunan idazten hasteko. Eta horren hor hasi nintzen, tarteka gero itxi zen, eginen egunero euskarazko gehigarrian hasi nintzen tarteka idazten, eta gero ETB-n ere urte batzuk, baina nire betiko ametsa izan zen, eta izaten zen euskarazko prentsa, ez, edabide, ikusentzunezkotan, badakit hori dela gaur egungoa, ni beste, igual, dinosaurio bat izango naiz, baina ni beti prentsa, zanot, idatzia. Eta ni batzutan ezaten dut, bain, egunkari berriak bai diseinu atletik eta oso ikusgarria dira eta dana, baina ni batzutan esan izaten dut, eta esan izan dut, ikusten duenean, egunkari Britainiarra izugar zen beste ez, baina alemana izki testu askoregin, nik hori ikusita ja azeiten naiz. Igual irakurri gabe gogoa ematen dizua, iaia jateko, zaten, jaz, hau da, nik nahi duana ez, ez hainbeste infografia, hainbeste, baina badakit, oaingo belanoaldiak eta gazte jendeak eta dana begien bidez eta zehorren bidez hartzen dela eta eskertzekoa da ez. Baina nik beti esaten nuen, nik periodikoak irakurtzeko eta gustatzen zait, baina nik jartzen badiazu infografia bat, gero beste kontu bat, gauza zientifikotarako enaiz erani jaioena eta trebeena, enaiz horreta zarrotzen, baina jartzen badiazu infografia eder bat, lan eder bat izango da, baina tunel bat, ez dakit nongo trenbidean orain ez daiz gauza teknikoekin, egingo torrela lehenengo begi kolpean ikusi, oso polita, baina nahi zazten, nahi pinpa, galduiten naiz, nire huts bat da, beste askoren artean, baina horren ni beti testu zalea izan naiz, kasetaritzen, ez? Horregatik. Bueno, batzuk egon dira, lehen aipatu dute Darwin hori hartzeko, Art Buchwald, gero badago bat erretira eta hori Roger Rosenblatt, New York Timesen eriazen zuen atoso modu moritzuan, Xabiera Murizak eginen idazten zuenean Semaforo Gorria, gero horre bat zegoen Prontxio, Iñaki Antiguedad, Rafael Castellanos ere bai, Rafael Castellanos holan erderaz, Kim Monzó, katalanez, eta horre segitzen du espainiolez, baina La Vanguardian, eta hainbat, baina horiek, batez ere horiek, ez? Baina iz, horrein, egia zaten hau zuen, naiz oso kontziente horretaz. Bai, bueno, teknika. Askorez dira, igual tarteka, bueno, teknikak, batzutan bakarrizketa sartu izan dut, beste batzutan beste osagai batzuk, elementu batzuk, danetik apur bat arkaitzek esan zuena, ez, pop kultureko zer elementu batzuk, baina teknikarik zutuzte zer deskubritu dugunik, ez, baina, bueno, bai saiatzen naiz modurik ahalik eta harinkerian erori gabe modurik irakurterrezen eta, bueno, taini, ba, harinap, zentzu honean, ez? Zentzu honean, nahiz eta gero hor karga bat eta mesu bat egon daitekeen eta badagoen, baina, bueno, jendea... Aldala, jendea ez dadila gehiegi aspertu. Ze berez ja nahiko luzetxoa da, ez? Nahiko, berez nik beti bihatzitut, karakterra diraia zenbatuta. 3888. 3888. Orduen kompulsiboa, esaten dut, eta esan nuen beti, eta ez, igual 80, ez, venga, txukundin beharko dugu berri irakurri, eta 3888 horretara iritsi arte ez du bialtzen.